Kaixo, Eusko Legebiltzarreko hauteskundetako talde nagusitako eta Eko Berdetako lehendakari gaiei elkarrizketa egitera joan ginenean, elkarrizketa egiteaz gain papererako eta berria telebizarako galdetegi bat egiteaz gain, jolas bat proposatu genien eta zen hauteskundetako emaitzetako pronostikoa edo porra egitea. Esan genien eskutuan, animatzen baziren eskutuan egiteko, eta gutun azal batean sartzeko eta guk hori uztailaren 13an irikiko genuela hauteskunden biharamunean. Lau animatu dira, Jose Ramon Becerra, Eko Berdetako lehendakari gaia, Idoia Mendia, PSekoa, Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemosekoa, eta Maialen Iriarte, EH Bildukoa. Inigo Urkulluri ere elkarrizketa egin genion, baina esan zigun, kasu honetan, porraren kontu honetan ez zela animatzen, ez duelako egiten horrelako arikitarik bestela ere. Eta Carlos Iturgaizen elkarrizketa ez genuen ez izan, ez zigolako eman, ba, horrarik ez daukagu hor ere. Ba, eta egin zuzen, taula hause betetzeko eskatu genien, eta animatu direnak, esan bezala, Jose Ramon Becerra, hemen bere gutuna zala, eta hemen barruan dago, gero irikoko dugu, Idoia Mendiarena, Miren Gorrotxategirena, eta Maialen Iriarterena. Goazen irikitzera. Atera ditugu sobretik, desbideraketa hartu dugu formulatzat, eta gehien urreratu dena Maialen Iriarte izan da, lauko desbideraketa izan du. Gero Becerra ibili da, onduen, 10rekin, Mendi 12rekin eta Gorrotxategi 16rekin. Bere buruari mandako pronostikoan, Maialen Iriarte ibili da horre onduen, 22 eman zizkion da, 22 lortu ditu, EH Bilduk. Mendiak biko desbideraketa izan du, 12 eman zion eta 10 lortitu PSek. Becerrak biko desbideraketa izan du, 2 eman zizkioneko hori ez du bat ere lortu, eta Gorrotxategik ba, 5eko desbideraketa izan du, 11 eman zizkion eta 6 lortu ditu. Dene jo dute, jo zuten EAJ irabazletzat, 25 da 30 aurkiko tarte horretan, 31 lortu ditu. Orden hori dagokionez, ba, Iriarte eta Mendiak asmatu dute, eta boksi dagokionez, ba, inork ez zion eman aukirik eta bat lortu du. Beraz, ba, Maialen Iriarte gerturatu da gehien desbideraketan. Hau izan da, Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetako ba, berria egin duen jolas txiki hau, eta eskerrik asko parte hartzaileei. Horren arte.